proiektu hau Tolosaldeko Institutu batetik atera zan, alderantzizko metodologia bat erabili nahi dute. Eman nahi diote buelta klaseari eta utzi klase magistralak emateari eta hasi beste metodologia berri honekin. Ez iraul izeneko metodologia honekin entzuzen. Kasten honetarako gaude bilatzen belarrirako atsegina den ahots bat. Hau izan da nire lehenengo kastina eta espero proiektuan parte hartzea eta gehiagotara presentatzea. Pola asignatura ez dagoen ez euskaraz, ba, bideo batzuk euskaratuko ditugu material hori euskaraz izateko.